aurreko bideoan ikasi dugu estatuak ze hiru multzotatik jasotzen duen finantziazio. Bideo honetan ikasiko dugu estatuak zerretan gastatzen duen jasotako finantziazio hori. Gastu publikoa zer den alegia. Gastu publikoa, administrazio publikoak egiten dituen gastuen multzoa izango du. Gastu publikoak hiru multzotan sailkatzen dira ere. Gastu arruntak, alde batetik, inbertsio gastuak, bestalde, eta transferentzia eta diru laguntzak amaitzen. Hasiko gara, banan-banan gastu mota bakoitza aztertzen. Gastu arruntak, gizarteari zerbitzu publikoak ematea helburu duten gastu orokorrak izango dira. Osasungintza, hezkuntza, justizia, herrialdearen defentsa eta beste hainbat gastu arrunten barruan egongo dira. Gastu arruntak bi kategoriatan sailkatzen dira. Funtzionarioen soldatak alde batetik eta enpresa pribatuei erositako ondasun eta zerbitzuak bestalde. Bigarrenik, inbertsio gastuak ditugu. Hauek, herrialdeko ekoizpen ahalmenari eustea edo ekoizpena handitzea helburu duten gastuak izango dira. Azpiegituretan egiten diren inbertsioetan gastatuko da diru kantitate handiena. Hala nola, aireportuak, errepideak, ospitaleak, ikastetxeak, portuak eta bestelako inbertsioak. Azkenik, transferentziak eta diru laguntzak izango ditugu. Estatuak jasotzen duen finantziaziotik, behar handiena duten pertsonei edo enpresei helarazten dizkieten baliabideak izango dira. Pertsonei ematen bazaizkie, transferentziak izango dira. Erretiroa, ezgaitasun pentsioak, langabezia prestazioak, ikasteko bekak... Berriz, dirua, enpresei ematen badiete, diru laguntzak deituko dio. Adibidez, enpresak sortzeagatik, kapital ondasunetan inbertsitzeagatik, edo lanpostuak sortzeagatik enprese dirua jasoko dute. Behin, gastu publikoaren sailkapena nola egiten den jakinda, gastu erreala, zer den ikastera pasakoa. Gastu erreala, gastu arrunten eta inbertsio gastuen gehiketa izango da. Transferentziak eta diru laguntzak errenta birbanatzeko eta gizartearen ongizatea bermatzeko helburua dute, eta beraz, ez ditugu gastu errealaren barnean sartuko. Azalpen hau amaituko dugu BPG-aren formula berriz ere aztertzen. Jada, badakigu BPG-a, kontsumoak, inbertsio pribatuak, gastu publikoak eta esportazio garbiak osatzen dute. Argi izan behar dugu, bideo honetan aurkeztutako gastuen gehiketa gastu publikoaren balioa emango digula. Kontu handia izan behar dugu inbertsio pribatua eta inbertsio publikoa kalkulatzerako orduan, hanka sartzeak ez emateko. Hurrengo bideoan ikasiko dugu gastu publiko eta sarrera publikoen arteko baturak saldo bat emango duela, eta saldo hori oso garrantzitsua izango da estatuaren iraunkortasuna mantentzeko.